Ez, noski, ezet, kontzeptua bera perbertsoa da, kapitalistak nahi duenean, hainbat baldintza betetzen badira, langileak langabezira bidali alditu. Egoera okerrenean ere, enpresak kristolako galerak baditu ere, zergatik erantzun behar dugu diru publikoarekin, ekimen pribatu bati. Zergatik diru publikoa erabili behar dugu langabezi horiek ordaintzeko. Kapitalista baldin bazara mozkinak irabazteko, kapitalista izan beharko zara galerak asumitzeko. Azkenean 2008ko krisia baliatuz aurrera eramandako azken lan erreformetan egin zutena, beste hainbat gauzen artean izan zen erteak edo ereak aplikatzeko baldintzak lausotu. Esaterako salmentak maila, osea salmenten maila modu iraunkorrean behera egitea nahikoa izango da erreformatik aurrera erte bat aplikatu ahal izateko. Hau da, eman daiteke gora bat, zeinetan enpresa batek milioi pila bat irabazten dituen, baina salmenten jeitziera bat izan duenez, erte bat aplikatu aldu. Horrekin egiten ari garen argita garbi da diru publikoaz, mozkin pribatua onditu. Pipieta sortziko krisiaren soka, erabiliz, ekarri gaitu kapitalismoak egoera honetara. Metafora asko zirintuen, krisia katastrofe natural bat izango balitz bezala, ekonomia gaizo zegoela, uzian zegoela, zaintzalanak behar zituela, ekonomiak bizitza propioa izango balu bezala, hitz egiten ziguten. Eta guzti horren helburua azkenean, beldurra gure barruan sartzea izan zen, doikuntzak egin alizateko. Kapitalismoak birprodizitzeko behar dituen doikuntzak. Izan ere, kapitalismoaren kolapsoa saiestezina den honetan, modu bakarra kolapso hori atzeratzeko, estatuek esanatoki perfektu bat, kapitalismoaren txako esanatoki perfektu bat, inposatzea da. Beste modu batean, kolapsoa lehenago etorriko litzateke, esan bezala, etorriko den kolapsoa. Zelan egikaritzen da azaldutako guzti hau gaur egun? Kapitalismoaren logika hurrengoa da. Irabaziak privatizatu eta galerak publifikatu. Zer egiten dute erten bidez gaur egun? Galerak publifikatu. Zergatik esaten dugu hau? Azken finean, COVID-19aren arira izan arrazoi objektiboengatik edo salbuespen egoera argudiatuta enpresek erte bat aurrera eramaten duteenean, praktikan gertatzen dena da, diru publikoa zauda guztien diruaz, ordaintzen ari garela kapitalak asumitu beharko lituzkeen soldatak. Kasu honetan, langabezia ordainduz estatuaren bidez. Diru hori, diru bat da erabilialko genuke, edo, de hecho, erabili beharko genukeena osasun zerbitzu publikoetan erabiltzeko adibidez. Argi dagoelako ez dela nahikoa, edo laguntza sozialetan inbertitzeko. Ez kapitalak asumitu beharko lituzkeen soldatak ordaintzeko. Azkenean, lehen esan dugun bezala, kapitalista baldin bazara mozkinak banatzeko, kapitalista izan beharko zara galerak asumitzeko. Eta ez baduzu gustoko, gustora aldatuko dugu sistema. Ez dugu sistema hon nahi. Eta langileok ez gaude prest kapitalismoa sustengatzeko neurri hauen bidez. Kapitalak COVID-19ak eragindako soka baliatuko du doikuntza gehiago egiteko aurreko krisian gertatu zen bezala. Jada entzun dugu patronala esaten etorkizun gogorra datorrela, politikariak neurri zorrotzak eta gogorrak eta impopularrak hartu beharko dituztela, edo FMI-a 1929ko krakaren krisia baino okerragoa izango dela datorren krisia. Azkenean guzti horrekin egiten ari direna da ofentsiba neoliberala prestatu. Neurri onartezinak onartu ditzagun eta gure bizitzak are gehiago prekarizatu daitezen beti ere kapitalaren mesedetan eta akumulazioaren mesedetan. Goraren aurrean kapitalaren ofentsiba honen aurrean aukera bakarra daukagu langileen kontraboterea. Ez dugu ordainduko berriro krisi hau. Kapitalak ordainduko du krisi hau.